Honek beti sortzen ditu esperantzak, jaiape moderno hoiek omen dira beratzak, lehengo antzik ez daukate ikuluak ta baratzak. Eskalitatez bajatu emaitzan bai ugaria, hori da aurrera penak egin duen miraria. Nola behin sortu biharrak soldata edo saria, plastiko bihurtu zaigu eguneko janaria. ¡Ay, pensaba Gauz batzuetan kontrolak ari zaizkigu gainditzen, orain ezin leike hasi etxean bildoz bat hiltzen. Gertuko amistadean zaila daukagu zerbitzen, norbere gauzakin ere ez degulako agintzen. Opa! Gaur egun zentru hoietan aukera bada jarria, euskalo nolakoa eta nundi duten ekarria. Erropan ordaintzen bada kalitate neurria, bide beretik jartzea komeni da bazen.